Eixo, honako bideo honetan, oinarrizko ezagutzen edukiak eta sakontzeko ezagutzen edukiak irisgarriagoak egiten saiatu gara. Eta hemen izango ditugu evidentziak. Lehenengo aurkezpen honetan ikus dezakegu kolore kontrasten aldetik irisgarriagoa dela formato hau. Letra ilunak eta fondo argia. Edozein interaktibitateen gainen jarrita, baita ere argi ikusten da zer edukiko dugun horren barruan, modu irisgarri eta txukun batean. Ados. Barruan ere, pixkat interaktibotasunarekin jolastuta ikusten da irisgarritasunari begira, bai letrak eta irudiak argiak eta sinpleak direla ezagutzak lantzeko. Bestalde, sakontzeko atalean, baita ere lantzen dugu Googleen, eta hemen daukagun ezagutza guztia, ja poliki-poliki ari gara geroz eta gehiago irisgarriagoa egiten saiatzen. Hor ikusi dugu, momentara, pixka bat espaziadoa, tamainua eta abar, egokiagoa irisgarritasunari begira. Hemen bideo honetan ere, orain subtituloak eta edo jarriko ditugu, edo dauzkagu irisgarriagoa izateko. Eskerrik asko, ondo izan.